Ongi bizitzeko herria posiblea da. Eskutik helduta gehiago eta hobeto egingo dugu. Gertarazten ditugun ekintzek bizitza eralda dezaketelako. Bozkatu Euskal Herria Bildu. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako osasun sistema publikoko langileak protestan izango dira gaur eta bihar, bi eguneko grebara deitu baitituzte ELA, LAB, SATSE, Comisiones Obreras, UGT eta SME sindikatuek Osakidetzaren desegitea salatzeko eta behar ginentzako baldintza duinak eskatzeko. Sindikatuen arabera Osakidetzaren arazoak egiturazkoak dira eta ez pandemiaren ondoriozkoak. Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako sailburuak adierazi izan duenez, hala berehalako konponbide sakonak galdegingo dituzte mobilizazioetan. Horrez gain, Osakidetzako garbiketaz arduratzen diren enpresetako langileak greban dira ere, exigitzeko lan baldintzak sare publikoarekin berdin du diezaizkietela. Aste artean, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek deituta protesta egin zuten Gasteizen eta iragarri zuten lanuztea luzatuko dutela maiatzaren 28 arte. Horrez gain, kanpaldi bat ere egingo dute hurrengo astelehenetik aurrera Gurutzetako ospitalearen atarian. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean. Gaurkoan Osakietzako langileen greba izpide. Gaurko egunean ospitaleetan eta osasun etxeetan egin dituzte protestak eta bihar berriz manifestazio handiak Bilbon, Donostian eta Gasteizen izango dira. Aiera Durretak emango dizkigu xehetasunak. Osakietzako langileek greba egingo dute ostegunean eta ostiralean, ELA, LAB, SATSE, Comisiones Obreras, UGT eta SME sindikatuek deituta. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun sistema publikoko beharginek protesta egingo dute beraz, Osakidetzaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzeko. Izan ere, sindikatuek ohartarazi dutenez, osasun sistema publikoaren arazoak egiturazkoak dira, eta horregatik konponbideak exigituko dizkiote Jaurlaritzari lanuztetan. Bien bitartean, Gotzone Sagardui osasun sailburuak adierazi duenez, ez dago grebarako arrazoirik. Sindikatuek haien estrategian greba deitu dute, pasan urtean egin izan zuten bezala, ezta? Baina gure asmoa litzateke greba horrek eraginik eta gutxiena izatea. Sindikatuek baina esandako horiek ukatzen dituzte eta lehen arretan inbertsio handiagoa eskatzen dute. Horrez gain, langileen tratutzar sistematikoare behin baino gehiagotan salatu dute. Osasun publikoan egoera gero eta prekariagoa dela diote, eta horrek arreta prekarizatzea ondorio gisa duela. Era berean, behin-behinekotasuna arazo bihurtu da Osakidetzan. Azken hilabetetan, Sagarduik berak aitortu du langileak falta direla batez ere medikuak, baina sindikatuek osasun sailaren planifikazio faltari egotze diote hori. Egoera horrela, maiatzaren 18 eta 19 greba izango dute Osakidetzako langileek. Eta grebak izpide ditugula lan hitzarmenaren negoziazioaren inguruan dagoen blokeoa salatzeko eta behingoz sektore horretako langileen baldintzak behar bezala erregulatzeko lanuzteak egingo dituzte Arabako zaharretxe pribatuetan hilaren 23an eta 24an. ELA eta LAB sindikatuek egin dute grebarako deialdia. Bitartekariari martxoaren 15ean aurkeztu zioten proposamen bat, baina oraindik ez dute erantzunik jaso. Bizkaian berriz LAB sindikatuak dituta greban dira zaharretxeetako beharginak. Atzotik hasita larun batera bitarte gainera baraualdia egiten dabiltza eta maiatzaren 20an, hau da, grebaren azken egunean manifestazioa egingo dute Bilbon. Era berean Bizkaiko zaharretxeetako langileek 62. greba eguna dute gaurkoa ELA sindikatuak deituta. Bizkaiko merkatarien hitzarmena berritu dute 33 bilera egin ostean. ELAk eta patronalak lortu dute 3700 langileri eragiten dien hitzarmena berritzeko akordioa. 2023an 12% igoko dituzte soldatak eta 2026ako 20%koa izango da igoera adi. Bizkaiko ehungintza merkataritzan akordioa lortu dute patronalek eta sindikatuek.
Ia 4.000 langileri eragiten dien lan ituna berritu dute beraz. 2015-etik zuten ituna berritu barik eta akordearekin 2026 arte indarrean egongo den ituna adostu dute. Sindikatuen esanetan antolakuntza eta borrokari esker lan baldintzetan hainbat hobekuntza erdietzi dituzte, eta artean soldata igoerak. Aurten 1,2ko soldata igoera izango dute 2024an 1,4koa, 3,5koa 2025an eta 2,5koa 2026an. Horrez gain, 1.250 euroko ordainsari bakarra jasoko dute. Eta lanaldiak ere aldaketak izango ditu. 8 orduko murrizketa hitzartu baitute. 4 ordu 2024an eta 4 ordu 2025an. Gainera, nobedade moduen Plus Online bat jasotzen da lehengoko aldiz. Plus Online honen helburue izango zen apur bat konpensatzea, digitalizazioak sektore honetan ekarri dauen lankargen igoera. Gainera, berdintasun planen erregulazio bat agertzen da eta udako zapatu atzaldiak libre mantentzie lortu dugu. Gaizlatuta berriz, Pasaiako Sarraskia izpide 39 urte igaro dira aurten Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten laukide poliziak hil zituenetik. Oraindik gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Hain justu gaur poliziak identifikatzeko bigarren saioari ekin diote Udane Arbeo. Komando autonomoetako laukideen hilketekin zerikusia izan dezaketen poliziak berriro identifikatzeko saioa egin dute gaur goizean hemen Donostiako epaitegietan. Hain justu 7 polizia dira Joseba Merinok Sarraskitik bizirik irten lekuko bakarrak aurrez ezagutu zituen poliziak material grafikoan eta martxoaren 28an ekin zion identifikazio saioari. Bertan baina 3 polizia besterik ez ziren izan eta ez zuen inorreuneko unean identifikatzeko aukerarik izan. Gaur goizean beste 3 polizia izan ditu aurrez aurre eta bertan saiakera izan du. Bien bitartean goizeko 10etan senide eta lagunek elkarretaratzea egin dute hemen epaitegiaren atarian Pasaiako Sarraskia ikertu eta argitu lelopean. Bitartean gogora dezagun biktimen senidek aldarrikatzen dutena. Oinarte erakundeak edo Jaurlaritzak eragin digun min horrek horren soluzioa erraza da. Horren soluzioa da konpromisoak hartzea. Gurekin elkarlanin eta modu egoki baten eta konfiantza emanez, konpromisoak hartzen badituzte eta konpromisoiek aurrea ematen badituzte, oinartekoa desastre bat izango zen. Baina hemendik aurreakoa baldin bada eta lan ondo eta txukunite baldin bada, gu hori aitortzeko inolako eragozpenik ez dugu izango. Bestaldetik espetxeratu egin dute De Miguel auziagatik kondenatuetako bat Xavier Sánchez Robles Eusko Jaurlaritzako Kultura Saileko gazteriarako eta ekintza komunitariorako zuzendari ohia alegia. Eren egun sartu zen Zabaiako espetxean eta horrela kasu hori dela eta kartzelatu duten lehenengo zigortua da. Sánchez Roblesek 7 urte eta hilabete bateko espetxe zigorra du, ustelkeriarekin lotutako hainbat delitu batik. Egiturazko indarkeria matxista salatu dute Orion elkarretaratzean. Plaza txiki geratu da hilketa matxista gaitzesteko protestan. Ikerketen arabera gizonak Andrea hil zuen berak manipulatutako eskopeta batekin, Josu Erkoreka segurtasun sailburuak esan duenez. Erreparazio lan handia egin behar dugu eta herritar bezala ardura hartu behar dugu. Ez da kasu isolatua.
egunero kolpatzen eta irailtzen gaituzten sistema baten ondorio krudelena baizik. Lourdes, zuri ukatu dizuten askatasunaren alde borrokatuko gara. Azkeak izan nahi dugulako! Orioko hilketa matxistaren biharamuna zen atzo, ari erantzun politiko bat emateko eguna. Alderdi politikoak udal eta foru hauteskundeen kanpaina betean dira eta atzokoan Orioko hilketak eragin mugatua izan zuen hautagaien agendetan. Kanpainako ekitaldei eutsi egin zieten oroar, baina hautagaietako batzuk Orion arratsaldean eginiko elkarretaratzera joan ziren eta indar politiko batzuek oharrak argitaratu eta adierazpenak egin zituzten gertatutakoa arbuia. Bizkaia gero eta kohesionatua eikeko jarraitzeko lan egingo dut. Ospitala errealitate izateko prozesua martxan dago. Beraz, berreskuratu behar dugu jendearen konexioa instituzioekin nola eredugarrutasunetik. Etxebizitza duin eta eskuragarria izateko eskubide unibertsala bermatzea lehentasunezkoa da guretzat. Sozialistos gara, berme bakarra errenteriaren eta Gipuzkoaren aniztasuna bermatu eta benetako arazoei aurre egiteko. Ordenatua egin behar da, gure etorkizuna ezin da hipotekatu, ez dugu onartuko eta gure biodibertsitatea zaindu egin behar dugu. Gure mendiak ez daude salgai. Eta hauteskunde kanpainari heldu diogula, Gasteiza joko dugu orain bertan baita Nerea García lankidea, herrialdeko hautagaien azkenak gure ganatzeko. Eguerdion, Nerea. Maider Etxebarriak PSeko Gasteizko alkate gaiak Gasteizko garbiketa hobetzeko proposamenak egin ditu. Arreta jarri nahi dio arazo zehatz bati, margoketa bandalikoak. Etxebarriak proposatu duenez, eraikin pribatuetako hormetatik kendu behar dira. Batez ere, Erdi Aroko hirigunean. Espazio pribatuetako pintada kentzea proposatzen dugu jabeen eskariz eta baimenarekin. Horretarako baliabide material eta giza baliabide gehiago bideratuko ditugu garbiketa ekipo bereziak sortuz. Talde antipintada horiek hiri osoan auzo guztietan jardutea nahi dugu, baina arreta handiagoa jarriko diegu kokapen eta historiagatik interes berezia dutenei. Adibidez, Erdi Aroko hirigunean. Proposamen positiboa da, gure kaleetan oso presente dagoen arazo bat konpontzeko balio duena. Eta Gasteiz garbi eta irudi hobearekin mantentzen lagunduko diguna. Bizilagunen eta bizitatzen gaituzten pertsonen onerako. Aldi, San Martin auzoan bildu dira Euskal Herria Bilduren Arabako ahaldungaia eta Gasteizko alkategaia Eva López de Arroyabe eta Rocio Bitero urrenez urren. Kanpaina ekitaldi honetan osasungintza izan dute hizpide. Bestalde EH Bilduko ahaldungaia Eva López de Arroyabe eta Gasteizko alkategaia Rocio Bitero bildu dira San Martin auzoko osasun zentroan. Proposamen artean azpimarratu dute San Martin auzoko osasun zentroko PAK irekitzea eta zerbitzu publikoak hobetzea. Gasteizko eta Arabako herritarren osasunerako eskubidea defendatzea beti, euren zaintzari eta arretari kalte egiten dioten erabakien aurrean. Gasteizko udala eta Arabako foru aldundia eragile aktibo bihurtu nahi ditugu, erantzunak bilatu eta exigitzeko. Eta sustatuko dugu bide lagun izan daitezela osasun arreta publikoaren kalitatea eta irismena hobetzeko ordua. Inbertsioak eta irtenbideak bultzatuko ditugu geure osasun sistema indartzeko. Arabatik Nafarroara egingo dugu orain, izan ere Nafarroako foru erkidegoko buru izateko lehian diren hautagaiekin izan da Hamaika telebista. Bestak beste azpiegiturez galdetu diegu adi. Nik uste dut eztabaida ez dela ibilbidea.
Edozein kasuan, AHT iraganeko proiektu bat da. Ez dio erantzun nafar herritarron beharrei, eta nik uste dut badaudela beste aukera batzuk, askoz merkeago, jasangarriago, oraingo trenbidea sustatuz eta hobetuz. Hildo honetan, eta esan bezala nik uste dut ez dela eztabaida, nik uste dut horrelako proiektuak, iraganeko proiektuak baztertu behar ditugula, batez ere kontuan hartzen zen olako beharrak daukagun gaur egun gure gizartean. Bueno, nik uste ez abiadura baizik eta prestazio handiko trenaren alde agertu da beti geroa bai, nola ez, lehenengo eta bat helburu oso berezi batekin, eta da euroeskualdearen artean komunikazioak, eta ez bakarrik personen komunikazioa baizik eta merkantzien komunikazioa baita bideratzeko, eta Europa kontinentalaren batura edo trenez behar dugun komunikazioa ezartzeko oso beharrezkoa. Nondik hor teknikoki ikusi behar dugu ingurumenaren inguruan edo ingurumenaren kasuan non izango diren ahalik eta kalte txikienak. Beraz, estudio haien espero hor ikusiko dugu zein den konexiorik hoberena ez. Kasu honetan ere, azpiegitura oso handia da, oso garestia da, bazegoen beste aukera batzuk askoz jasangarriago eta beharrei erantzuna emateko, eta kritikoak gara ere azpiegitura honekin. Aldaketak pasaren legealdiko gobernuak, hau da, geroa bai presiditu zuen gobernuak aldaketak egin zituen gauz gehien bat redimensionamendu edo berdimensionamendu berri baten inguruan, ez? Oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun gauzak aurrera eramatea, baino esan bezala, normaltasunera eramanez eta ez UPNek orain arte egin dituen mega obretan kokatu. Hori alde batetik, baino bestetik eske kontutan izan behar dugu, Nafarroako herriberan ura dela beharrezkoa, baino lehenengo eta bat kalitatezko ura edateko. Hortik aurrera, industriagintzan edota, baino esan bezala, eske Nafarroako herriberak ura behar du, egun. Nik uste dut azpiegituretako politiketan herriei entzun behar zaie, eta nik uste dut argi utzi dutela, aukera hori ez dela batere jasangarria eta ez du ingurumena errespetatzen, eta ziur eta argi geratu da beste aukera batzuk askoz jasangarriago eta askoz merkeago daudela hori dena garatzeko. Hombre, gazbide batera matea bide berde batetik nire ustez ez dauka zentzu handirik. Zentzu arrunta handia ez. Hain zuzen, Leitzaraino iritsi den gazbidea ez da bide berde horretatik edo bide berde batetik etorri. Zergaitik, personen segurtasunari begiratu behar degula. Eta inguramenaren kalteak txikiak egin behar dira, nola ez, alik eta teknikoki alik eta txikienak, baina esan bezala bide berde batetik. Guk uste dugu herrientzako ziurtasuna ez dagoela bermatuta, hori da oso arazo handia, badaude txostenak adierazten dutela segurtasunaren falta hori, eta kasu honetan ere hitz egiten ari gara azpiegitura batez, alde batetik oso garestia eta batez ere ziurtasunarik gabeko azpiegitura bat dela. Argi ere eta geroa baik beti aldarrikatu du horrela, personen segurtasuna da izan behar dugu gure helburu lehena, eta personen segurtasuna eta baita ere herrien eta bertako herrien segurtasuna argi eta garbi ziurtatuta ez dagoen heinean gelditu behar dira halako obrak.
Honetaz aparte, ekonomia arloko afera ezberdinagatik ere galdetu diegu Geroa Bai eta Euskal Herria Bilduko hautagaiei, ikus dezagun jarraian nolako erronkak azpimarratu dituzten arloan. Funtsezkoa da industria diversifikatzea, industria bat anitzago, kalitatezko enplegu batean oinarritutako industria, baina orain gauden bezala, gauza da Volkswagen da oso enpresa garrantzitsua Nafarroan eta garai honetan ziurgabetasuna oso arazo larria dela uste dut Volkswagenen inguruan. Enpresari eskatu behar zaie konpromiso bat gure lurraldearekiko eta enpleguarekiko. Orain 8 urte eta Geroa Baik nolabait aurrera eramana, baita ere estrategia berri bat non industria, Nafarroako industria diversifikatzen hasi gara, dagoeneko hasi gara, besteak beste agroindustriari begira eta baita ere ekonomia zirkularraren inguruan ezarritako edo bultzatutako ekonomiari begira. Nik uste dut asko lan egin dela zentzu honetan eta gainera izan dugu aurreko urteetan ja diru asko jasotzeko Europatik. Beraz, orain gure gizartean egongo dira aldaketa sakon batzuk teknologiaren inguruan, baina hori bai, teknologia bai, baina pertsonak beti erdigunean eta esan bezala enplegua mantendu beharko da eta kalitatezko enplegua ere, beraz, bai unibertsitatea, bai industria, bai lan merkatua elkarrekin eta agente guztiekin lan egin beharko dute. Bida, 2015an gobernura iritsi ginenean ikusi genuen zentzu horretan eta arazo horretan Nafarroa desente atzeratuta zegoela instituzioen aldetik, gobernuak aurrera eraman behar zituen programak oso atzeratuta zuela. Horrexegatik egin genuen alako plan integral bat oso zabala industriari begira, hezkuntzari begira, unibertsitatei begira eta Nafarroako banda zabalaren lehenengo plana. Orain 7 urte hasi genuen, jarraitzen du eta legealdi honetan ja bigarren, baina lehenengo plan horrek jaso du Europar Batasunaren premio berezia bere, hain zuzen, bere integraltasunari begira azpimarratuz benetan oso ongi pentsatuta egon zela eta hortik aurrera, eta naiz eta esan bezala Nafarroako instituzioek eta horren ondorioz hainbeste erakundeen egoera atzeratuta zegoela, horren ondorioz aurrera egin dugu azken 7 urteotan desente ongi. Jarraitu behar dugu, baina nik uste bide honean gaudela. Nik uste dut balioan jarri behar ditugula, bertako produktuak, 0 kilometroko produktuak, hemengo nekazaritza, gainera oso garai zaila izaten ari da lehenengo sektorerako, hemen Nafarroa, zate baterako lehorteak, eta bai lan egin behar dugu elikadura sistema askoz jasangarriago lortzeko eta askoz justuago. Eta horrexegatik baita ere, bai nekazaritza departamentuan eta baita parlamentuan ere Geroa Baik bultzatu ditu. Bai programa bereziak, hori ekonomikoki eta instituzioetik laguntzeko nekazariei eta merkatuetara iristeko, eta baita parlamentuan arau bereziak eraman ditugu aurrera, pliegoak edo besteak bestea ibidez, oso garrantzitsua iruditzen zaigu produktu ekologikoa, ez dakit, baino ospitaletara eramatera, bertan eskoletara eramatea, bertan ematen diren bazkariak eta alako produktuak pixkaten erabiltzeko, ez? Zentzu horretan esan bezala dira beharrezkoak gure ustez bai neurriak instituzioetatik eta baita arauak parlamentutik. Eta magazinaren lehen atala bukatu baino lehen, bada aipatzeko besterik Juan Mari Irigoyen idazlea hilda 74 urterekin. Nobelagintzan aritu izan da berezikin, baina poesia liburuak eta haur eta gaztentzako lanak ere idatzi izan ditu. Esklerosia atzeman zioten duela urte batzuk. Juan Mari maitagarria delako, bizia maite du. Maite du idaztea, irakurtzea, bizia bizitzea,
maite du izana izatea, pentsatzen duena buruan eraman, eta izan beti bere ideien jabea. Omari, txapo. Pentsatzen dugu, eskertu behar deula aldeatekan zure lan, zure irasoren lan. Eta guretzat irakasle hontzat, gozatziaz gain, izan da beti premiazko gaia. Nolazpait gure saioak ziurtasun bat izateko, oinarria, euskari. Zure prosa beti elegantia, mamitsua. Orain bai iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaeran eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko gaurkoan Beasaineko elkarrekin Podemoseko alkategaia izango dugu gurean, beraz ez daitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Azkenean, ni ikusentzunezkotan baldin banago dara kasualitate hutsez. Nik ez nuen pentsatzen txikitan hau egin nahi nuenik, edo niri gustatzen zaidana oro har da historia kontatzea. Eta orduan, aldi bakoitzean, historia bakoitzak soineko bat eskatzen du. Eta batzuetan izango da dokumental bat, eta beste batzuetan izango da fikzio bat, eta beste batzuetan izango da liburu bat, eta beste batzuetan izango da kantu bat. Gorputzak usaitzen berota izerdipean astiro erortzen utzuli zertikoan ez garen borari ez eta gazorik inoiz ez da bilatuta ez da galbiderik. Zaude, asere, oreka bat txekatzen akatxau tapatzen. Jauzi, eguneroko gugaitasunaren legean. Jauzi, abisatu zintugun denbora ez zela galkoa. Jauzi, ez ginen agitu erori zirenean. Abisuak emanaren burutik joaiten zira. Abisuak emanaren horreka galtzen duzunean. Abisuak emanaren dena denan kasartua da. Abisuak emanaren hasi zinen, azten kusku batean gixara meskile gizinela. Moztu, kendu dizkizute zure galme hatxagarria. Moztu, abisatu zaitugu aske izan baliozko dela. Moztu, ez ginen agitu egotu zirenean. Abisuak emanaren burutik joaiten zira. Abisuak emanaren horreka galtzen duzunean. Abisuak emanaren dena denan kasartua da. Abisuak emanaren Bada, 12:00 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako hemen dugu gurekin Aritz Korsito, elkarrekin Podemos Beasaineko alkategaia, ondo etorri gurera. Eta tira ez, bai, aipatzen nola, udal hauteskunde hauetan aurreneko ez aurkezten den elkarrekin Podemos Beasainen, konta iguzu ez, zer nolako erronka dago eta zergaitik hau da unea ez, horretarako? Bueno, hasteko eta behin, nik esan nahiko nuke, izan ezker alderdi ezberdinak biltzen ditun hautagaitza bat sortzeko aukera izan dugu.
Uste du Beasainen badala hutsune politiko bat, zatik azkeneliko urteetan aukera bat falta izan zaie Beasaindar askoi eta horregatik ez dute bozkatu. Beste batzuk gertuna sentitzen duten aukera edo talde politikon alde egin duten, naiz eta ez guztiz asebete. Eta azkenik dago beste Beasaindar talde bat, talde politiko zehatz baten aurka egiteagatik bozkatzen duna. Gure asmoa da, hutsune politiko hori betetzea. Beasaindarrei, ezkerretik, ezker ikuspegi batetik, aukera bat emateko, eta beti politika ulertuz zerbitzu bezala eta ez negozio bezala. Bai, ez da horrekin lotuta beraz, ez? Zu agertzen za lehendabizikoz ere, ez? Lasterketatxo horretan nola heltzen diozu erronka honi? Ilusio handiz. Egia da, azkenen nahi tokatu zaiten rola, alkategai izatea, hautagai asko zerela, aproposak zianak hortako, baina, danon artean adostu dugu, eta nahi eman diate hori, eta, garrantzitsuna da, danok ditugula antzeko ikuspegik, ideiak, eta, gure helburue berbera dela, Beasain arnaz berritzea eta laguntzen hobetzea. Bai, ez egia da gainera Gipuzkoan ez nahiko hasi dela koalizio morearen hautagaitza kantitatea edo ez, kopurari erreparatuta zeren erakuslea da hori. Egia da bai, 2019tik ona, bikoiztu egin da Gipuzkoan hautagaitza kopuru, eta egia da baita 10.000 herritar baino gehiago dituzten udalerri guztitan hazin dela koalizio morea, zuk esan dezun bezala. Nik uste horrek argi erakusten dola beste realitate bat badaula edo beste Gipuzkoa bat. Azkenen, publikotasunan sinesten don eta eskubide sozial guztik defenditu nahi dituen Gipuzkoa bat. Hezkuntza eta osasungintza publiko sendo bat exigitzen dituen Gipuzkoa bat. Lan baldintza duinak eta etxe bizitza eskubidea nahi don Gipuzko bat. Feminismotik abiatuz, berdintasunea iritsi nahi don gizarte, benetako berdintasunea iritsi nahi don gizartea lortu nahi don Gipuzko bat. Eta nik uste horren adierazle dela, azkenen. Bai, ez, gainera egia da, ez, hauteskunde hauetan beste foku importante entraiko bat, bintzate presentza zabaldu edo zerbait irakurri entzunez gero ez Gipuzkoa madela hor foku nagusi bat, aldaketak etorri daitezken seinala izan daiteke horri nolako ekarpena egin diezaioke Beasainek? Bai, nik uste argi eta garbi Gipuzkoan orokorren eta Beasainen zehazki gaude eraldaketa bat sortzeko aukera baten aurren. Eta, gure asmoa da hori aprobetxatzea ikuspegi ezkertiarrak aurrera eramanez eta gure antzeko irizpide dituztenekin adostasun eta iritsiz, noski. Bai, ez lehenxago publikotasunaz aritu zara, beste hainbat ertzei ere erreparatu diezu ez, baina horri helduta egia da justu ez Gipuzkoa eraldatu zibilbideari bukaera eman zitzaiola Beasainen bertan, oker ez banabil eta egia da ez foku nagusitariko bat ez publikotasunan jartzen zenutela, ez ikusi dugu azken urteetako politikak ez nola biratu izan dituzten agintariek pribatutasun horretara, ez nola heltzen diozue honi zehatzago edo agian Beasainetik bere ez nola altzai horri. Bai, Beasainen izan genuen ekitaldin, azkenen bildu genituen herri ezberdinetako ordezkarik, eta bakoitzak eman zituzten adibide asko, esan ez nola zerbitzu publikok egin handi baten privatizatu dian. Eta, guk hori kezka honez ikusten dugu, zatik ez da guk ikusten dugun etorkizuna. Azkenen nahi duguna da publikotasunan indarra bermatu eta oso irisgarria izatea herritar guztintzako hori da. Eta beraz ez, politika horiek dira Beasainen erdigunan jarri gura dituzuenak. Hori da. Eta horrekin lotuta beraz ez ere aipatzea nola Beasainen azken legegintzalditan EAJ egon den gobernuan, zer nolako Beasain utzi dute? Nik uste Gipuzkoan oso bezala azkenen beraien bidea privatizatzea izan dela. Azkenen badia hainbat zerbitzu publikok izan beharko lokutenak, baina adibidez ez dakiz zabor bilketa, garbiketa lanak, taoa, kiroldegian kudeaketa, danak esku pribatutan dare, eta hori nik guk uste dugu publikoa izan beharko lukela. Hala ere, da Beasainen aldaketa politikoak izan direla maiz, ez? Azken hamarkadetan 2011an bildu iritsi zen, tira, ez? Aldaketak egon dira, beraz, gerta daitezke berriz ere zentzu horretan ez zer irakaspen utzi dute Beasainen bizitza politiko horrek. Azteko esan nahiko nuke aldi bakarretako izan dela egon dana esnat jeltzalek ez diana egon nua letxean, baina bai egia da 2011an bilduk irabazizon, eta 4 urte behan dugu galdu gintzen alkatetza. Nik uste horrek argi uzten dola, herritarren ahotsa entzun eta errespetatu egin behar dela.
azkenen erabakik adostasunez hartu behar dira, eta ezin da inongo inposaketarik egon, eta bueno, nik uste pixkat herritarrak ez dira inozok, eta gustatzen ez zaiena ikusten dutenen, botoan bidez zigortu egiten dute. Eta gero gai konkretuetara salto eginda apur bat, ez da indugu apur bat Beasain radiografia bera orokorretik ikusita, zer utxune nagusiri egingura zaio, egingura diozue aurre? Esan bezala, zerbitzu publiko gehiago behar ditugu. Hori da gure egitasmo nagusia. Azkenen, ez dakit, badakizu, hezkuntza, osasungintza, zaintza, egoitzak, dana gare oso privatizatuta eta guk hori aldatu nahiko genuke. Eta gainera horrekin lotuta ere bator, nola programa aurkezteko eta tiraz herritarrekin azaltzeko ere tarta izaten da kanpainan, eta zentzu horretan bestak beste egia da, han eta hemen baela foku handi bat, nagusi bat etxe bizitzen aferan, horri nola erreparatzen diozue? Bueno, etxe bizitza egia esan asko garestitu da, espekulazioan ondorioz. Orduan, gure asmoa etxe bizitza eskubidea bermatzeko neurri ezberdinak hartzea da. Alde batetik, utxik daren etxen zerrenda bat egin nahiko genuke, alokairun merkatura ateratzen dituzten jabei hobarik eman, prezioak jaisteko. Gero Beasain, eremu tentsio duen izendatu nahiko genuke baita, alokairun eskua sartu ez izateko, eta azkenik alokairu sozialeko parke publikoa handitu egin beharko litzateke, noski. Bai, aukerak badaudela, udalerrietatik halakoei heltzeko, eta etxe ez edo gabiltzala gizarte larrialdietan erabiltzeko pisuen faltaz ere ohartu duzue udalerrian. Bai, hala da. Beasainen 3 bakarrik daude. Azkenen erabiltzen dira batez ere genero indarkeria eta gizarte bazterkeria kasutako. Beasaingo biztanle dentsitategatik etxe horiek 3 beteta daude beti, eta horregatik gure asmoa etxe kopurua handitza izango litzateke. Eta gero horretaz aparte ere justu Beasain harrera herria izateko, ez da gustatuko litzaizukeela aipatu duzue, zer egin daiteke hor edo zein da egoera? Guk uste dugu, hobetu beharko litzakeela batez ere migratzaileentzako eta refuxiatuentzako harrera eredua. Azken finean, izan dezatela beste edozein herritarrek bezala udal zerbitzuetara sarbide unibertsal bat. Eta horrez gain, gustatuko litzaiguke lege, lan, etxe bizitza eta harrera bulego bat sortzea aholkularitza bat emateko. Orain arte ez dutena. Beste herri batzutan bada, baina Beasainen falta zaigu. Ez da, daude horre proposan interesgarriak, hartu daitezkeenak eta atzan geratzen direnak. Eta egia da, zabiltzatela aipatzen gizarte honek dituen erronka nagusiek, nola bide eman herritik bertatik eta hor badugu ere zaintza bera, zer nolako aukerak sortzen dira? Bueno, zaintza esan arazo handi da, zatik kontutan izan behar da 2030 urteako, 75 urtetik baino gehiagoko pertsonak 3tik bat izango dira. Orduan, arazoa gerozta handi bai ingo da neinen, kontutan hartu behar da, Gipuzkoako egoitzen 80% esku pribatuetan da dela, eta guk ez dugu eredu hori bultzatu nahi inolaz ere. Lagundu behar da, azkenen eredu berri bat sortzen, adibidez Usurbil bezalako herri baten oso ekintza interesgarri jarri dituzten martxan, eta erakutsi dute posible dela beste zaintza mota bat batez ere, zaintza langileen baldintzak hobetzeko eta erabiltzaileen bizikalitatea bermatzeko noski. Ez da, justu lehenxago ere Gipuzkoa zitzeiten egon garela, bere handi horretan hor bada erronka handia. Eta honetaz aparte zaintzaren krisialdi hontaz zitzen du lapur bat, mundu denak esan du nola krisialdi anizkoitz batean sartuta bagaudela, eta da horrez agian poltsikoek eta ekonomiak hartzen duela pisua. Zentzu horretan, eta gaina justu Beasainen kafere badaukagu bertan, industria, ekonomia, badago zer egiterik udaletatik begira? Bai, nik uste bai, gure asmoa da bermaturiko enplegu plan bat sustatzea, eta batez ere horrek kasu ingo lioke gazteei, 50 urte baino gehiago dituztenei, gizarte bazterkerian aurkitzen diren pertsonei, eta azkenik paro agortu zaien langilei, noski.
hori da. Eta horretaz aparte ez ekonomian ere agian baduena zer ikusia, ez? Akordatzen naiz orain nola pandemian ohartu ginen, ez? Garraioaren doakotasunak inportantzia bazuela, ez? Hor hasi ziren prezioak jaisten, gero mantendu behar izan dira, eta zuek ere garraioari erreparatu gura izan diozue, doakotasuna aldarrikatu duzue, hor bide horretan zer nolako lanak egin daitezke? Bai, hori da. Garraio publikoa sustatu nahi dugu, azkenen Gipuzkoa eremu txiki bat da, baino herri eta hiri asko ditu eta beraien arteko lotura bermatu nahi dugu. Orduan hortarako bertakontzako lehenik eta behin guain indarrean daren deskontuak mantendu nahi ditugu, baina gero, garraio publikoan prezioa pixkanaka jaisten joan, doakotasuna bertakontzako erdiesteko. Eta gainera ekonomiaz ez bere orokorren hitz egiten gabiltzara udalerrietan, bai ala bai ez tokigo merkataritzak ez, tokitik ez dakiz 0 kilometro deitzen izaten zaion horri erreparatza eta laguntzeak badu importantzia baita ere. Bai, noski, azken finean saltoki handien horren bertako merkataritzak erronka handia dauka. Orduan guk hori sustatu nahi dugu, eta azkenen erosketa saski osasungarriago bat, iraunkorrago bat eta ekonomiko bat lortu. Bai ez, eta gainera horretaz aparte ez, gizarte arloari helduta baituzte beste hainbeste proposamen, ez, horietan ez dakitez euskararekin lotuta ikusi izan dute programan, baituzte beste batzuk, zer azpimarratuko zenuke? Oso garrantzitsu iruditzen zaigu azkenen euskara ikusi behar dela benetako ondare bat bezala, eta kanpotik datorren jendei ulertarazi bertzaio bere balioa eta estimoa izan dezatela. Orduan, administrazioan, udal zerbitzutan euskara erabilera bultzatu nahi dugu. Horretarako, adibidez, udal euskaltegi C bat maila arte euskarako ikasketak doakoak izan daitezela proposatu dugu. Gainera ez, justu ez, azken urte honetan justu euskararekin lotutako ez gatazka pilo bat ikusi ditu ez, izan protestak kalean, eta zuk aipatutako ez administrazioarekin lotutako epai horiek, osasun aldetik ez nolako euskara osasuntsu dago Beasainen? Bai, Beasaina da nahiko herri euskalduna dela, baino baita egia da, kanpoko jende asko degula bertan, eta, herritar maila handi batek euskararekin arazoak ditu. Orduan horregatik azpimarratu nahi dugu udal euskaltegin garrantzia eta bertako ikasketetan doakotasuna. Baina egia da justu ez, dizunaren arira importantea badela nahiz eta herri euskaldunentzat ez ditugun horietan ere sustatzea, ez, alaxe iraundezan. Eta aparte ez, herria bizigarri egiteaz gabiltzala, hirigintzari lotuta ez, horre herriz herri beti agertzen dira, ez, gatazkatxoak izan ez dakit plaza bat dela, bestea dela, hor zer nolako asmoak dituzue? Guk hirigintza ikuspuntutik pare bat proiektu bultzatu nahi ditugu, batez ere olaran eraikinaren birgaitzea. Eta aspalditik utxik dagoen eraikin bada, eta gustatuko liketzaioke porteria auzoko erreferente izan daia. Beti gizartera bilera emateko. Bestalde, gustatuko litzaiguke, Bernedo aparkalegua eta pergolak lotuko dituen zubi baten eraikuntza ikertzea. Azken finean Beasaingo trafikoa arintzeko eta irisgarritasuna hobetzeko noski. Proposamenak badituzu ez dira gutxi ez, justu lehentxagora aipatzen genuen ez nola egun hauek badiren hause esplotatzeko garai edo nolabait esaterako. Nola ikusten dituzue herritarrak, ados dira ez, zuen proposamenekin ez, nola izara bizitzen kanpaina aldi hau? Esan, lehenengo aldian ez, gutzako berria da, niretzako behintzat, eta oso gauza politia iritzu zait, Azkenen jendeekin hitzein dezakezu, bereien kezkak entzun, eta aholkuk ematen dizkizue, eta, egia esan oso osasungarria iritzu zait, hartu eman hori. Bai, ez, gero lehen hasieran ere, ez, aipatzen genunean zergaitik, ez, koalizio morea Beasainen, ez, hor zeutxune ziren eta zerrez aipatu dizkiazu, eta hor bai beste aipatzen zenuela, nola badagoen jende bat boskatzera ez duana, ez, egia da urtengo hauteskundei begira, ez, mundu guztiari dela hitz egiten abstentzioaz, eta tirazonek ekar ditzaken arriskuaz, ez, nola erreparatzen diozu horri? Egia esan dola hilabete bat Arantzazulabek aterazuen demokraziaren inguruko ikerketa bat. Eta hor erakusten zuten ondoriotako bat zan, 3 pertsonatik 2 ez dutela ikusten inongo aukeraik politikan beraiek inongo eraginik izateko. Nik azpimarratu nahiko nukeena da gure sistema politiko hurbilena udal hauteskundek diala. Eta beraz hor bai izan dezakela eragina zure botoak. Orduan,
oso garrantzitsua iritsi zait herriko udal hauteskundeetan partaidetza bultzatzea. Eta jendek sinetsi ezala benetan gauzak lortu ditzaketela udal hauteskundeetan. Bai, ez, egia da batzuetan azken ohitu gaituztela ez lau urterik behin bozkatzera eta normala ere izan daitekela ezalako atxikipen falta hala ere ez, tira ikusi dugu ez, gobernu zaitugun hainbat tokietan eta agian horretara ere bultzatu egin dituztela, baina badaudela beste modu batzuk egiteko, ez da? Bai, noski, hori da. Azken finean garrantzitsuena herritarren ahotsa entzutea eta respetatzea da. Eta gero, alden heinean, aurrera eramatea beraien produktuak, beraien bizitzak hauetzako, noski. Pero, okerrez, banabil horre kuskusatzen aritu naizela, karo, Bizkaitik ez, festak eta abarrak ez dut hainbeste kontrolatzen, baina ikusi dut behasainen justu gainera festak laizter gainean dituzuela, ez dakit, datorren asteburuan izango... Bihar hasten dira, burren hasten zela, nola, ez, kanpaina baten erdian ez nolakoak izango dira, edo nola... Bai, bueno, hor, kuriosoa da, ez, zatik azkenen horrek ematen dio, herritarrak ibiliko dira kalean, oiz baino askoz gehiago. Orduan, bueno, danetik izango dugu, esan jendeakin hartu emana emateko aukera gehiago, hitz egiteko, beraien iritziak entzuteko, eta, bueno, hortik ikasi behar dugu, noski. Beti jai giron, noski. Beraz, bukatze aldera, ez, zer mezu bidali zure herriko herritarrei maiatzaren 28 begira? Bueno, esan guk ezkerretik jardungo dugun aukera bat izango gehala, eta batez ere lehen esan bezala azpimarratu eta bultzatu partaidetza. Bozkatu dezatela, zen eta hemen benetako oinarrizkoa dena, esan ere boto eskubidea bermatzen da, eta beraien eragina izan dezatela. Horrekin hemen zutziko dugu elkarrezketaritz, mila esker gaurrekin tartetxo hau hartzearren, eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Zauriak egin dizkizu, ebakiak orbaintzen hasita. Zauriak egin dizkizu, azala urratu dizu, zulatuta bihotza eta birika. Ziarrezko bala egin dizunari, bizia zure gain. Ziarrezko bala odola da ordain, egin dizunari, bizia zure gain. Zilegi duzu dardara, zu izateko bizitzeko bada. Pozonia eta ikara, hiru labana, betara huizara. Zauriak egin dizkizu, arena izaten usten ez diunari. Arpegi estali, eskua larraka, unea itxia. Ziarrezko bala mina egin dizunari. Ziarrezko bala mina egin dizunari.
azkenean, ni ikusentzunezkotan baldin banago dara kasualitate hutsez. Nik ez nuen pentsatzen txikitan hau egin nahi nuenik, edo niri gustatzen zaidana oro har da historiak kontatzea. Eta orduan, aldi bakoitzean, historia bakoitzak soineko bat eskatzen du. Eta batzuetan izango da dokumental bat, eta beste batzuetan izango da fikzio bat, eta beste batzuetan izango da liburu bat, eta beste batzuetan izango da kantu bat. Emagoz mugimendua Frantzian hasi zen, Bigarren Gerra Mundialaren ondoren, ABPA deituriko pertsona batek hasi zuen, eta hasieratik helburu soziala zuen, kasu horretan kalean zegoen jendea bere etxera eraman zuen, aberria eman zion, eta hasieratik bera diputatua zen, baina soldata horrekin zen iristen denontzako, orduan hasieratik lana bat bilatu behar zuten, edo bizimodu bat bilatu behar zuten, eta hasi ziren kaleetan zeuden gauzak biltzen, kartoiak, metalak eta bar, eta hori saltzen. Eta horrela hasi zen lehenengo Emaús taldetxoa Frantzian, gaur egun gara 400 talde. Nafarroan, konkretuki orain dela 72an sortu zen taldea, aurreko urtean bete genituen 50 urte. Eta hemen nola sortu zen, Barainain zonalde horretan egitu batzuk bizi ziren txabola batzuetan oso egoera txarrean, orduan gazte batzuk bere momentuan Emaús ezagutzen zutela eta bolondrez moduan erabaki zuten zerbait egin behar zela familiari laguntzeko, eta zer egin zuten, Iruñerriko jendeari eskatu zioten behar zituzten gauzak ematia, horrelako bilketa bat egin zuten, guzti hori jaso, konpondu, saldu zuten, eta dirua lortu zuten, bastante diru horrekin etxe bizitza berriak egin zituzten gaur egun Santa Lucia dituriko herritxoa, eta orduan hori izan zen lehenengo ekintza hemen Nafarroan. 20. hamarkadan elkartu zen alde batetik ekologistak, Iruñako udala, traperos, eta hasi ziren lehenengo bilketa bereiztuak egiten. Orduan, traperosen geroz eta lana gehiago zegoen, bilketa gehiago egiten ziren, eta momentu batean erabakitzen da. Zergaitik ez dugu ematen harrera gure taldeari, etxean bizi zen jendeari. Etxean bizi ziren 15 lagun, baina jende gehiago behar zen traperosen. Orduan, gaur egungo egoera hori da, 300 bat lagun gaude, etxea mantentzen dugu beltzuntzen, hemendikan 10 minutura dagoen herri batean, hor bizi dira 15-20 bat lagun, eta beste guztiak bizi gara gure etxeetan, baina traperosen parte gara. Azoka handiena hau da, hemen Berroiazarkoa, 1500 metro dituela. Gero ditugu beste 3 denda Iruñan, Artika kalean, Gaiarre kalean eta Rioarra kalean, beste bat Burlatan, eta beste bat Lizarran eta Tuteran. Ireki genuen tailerra hau, hemen konpon tailerra, non edonor etor daiteke bere gauza konpontzea, dohainik da, Iruñerriko mankomunitatearekin hitzarmenean, eta guk prestatzen dizkiogu behar dituzten lan tresnak, eta lekua ere aproposa da gauza konpontzeko, eta helburua beti da zerbait bota baino lehen konpontzea, pizkat hondakinen probentzioa eta hondakin gutxiago sortzeko. Eta horrekin batera, pizkana jarduera gehiago garatu ditugu, eta Iruñerriko mankomunitateak hemen egiten du escape room bat, larun batero, doainik dela, eta oso divertigarria, eta ere egiten du kurtsoak eta bizitak, gure egoitzari. Gaur egun urtero 13 milioi kilo baino gehiago biltzen ditugu, denetari, arropa, etxeke tresna, elektrikoak, altzariak, etxe batean dauden gauza arruntak biltzen dugu Nafarroa osoan, mankomunitate ezberdinekin hitzarmenak ditugu, eta
bilketa nagusiena da etxezetzekoa, ezagutzen dena, ez? Baina egiten ditugu beste bilketa batzuk, adibidez, arropako edukiontziak ere biltzen ditugu, beira alde zaharrean, dendetatik ere biltzen dugula, hainbat bilketa ezberdina ditugu. Orduan, jasotzen dugun guztia, zentru honetara iristen da, egoitza honetara iristen da, esaten diogu berrerabilpenerako eta birziklapenerako gunea dela, ez? Orduan, sartzen diren gauza guztiak egunero, 25 kamioi, 30 kamioi, egiten dena da sailkatu, eta egoera honean baldin badago, edo konpontzea erresa baldin bada, gure dendetara eramaten dugu berrerabiltzeko, 7 denda ditugu gaur egun, eta bestela egiten dena da desmontatu eta aprobetxatu materialak birziklatzeko. Eta azkenik dakagu, 20% baino gutxiago, zabortegira doala, errefusadera. Kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Gezik soilik izarak, gaur kantuan hauzu, orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Gezik soilik izarak, gaur kantuan hauzu, orain bat gara. Zapean bildu duzu ahotsa, inork ez gaitu ezagutzen. Negua da, eta zu hotzik egiten. Leio ireki bat, zalantza guztiak argitzen. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Soilik izarak, gaur kantuan hauzu, orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Soilik izarak, gaur kantuan hauzu, orain bat gara. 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 Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Oinetik soilik izara, gaur kantuan hauzu, orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Oinetik soilik izara, gaur kantuan hauzu, orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Soilik izarak, gaur kantuan hauzu, orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara. Soilik izarak, gaur kantuan hauzu, orain bat gara.
Iritsi dela heldu zaigu eguneko solasaldiaren heltzeko unea, eta horretarako hemen ditugu nirekin, albo banatan, Zurine Rodriguez eta Carmen Holanda, ondo etorri. Eta gaur bai izango dula ez, hauteskunde kanpaina izpide gehien bat, baina hori baino lehen beste pare bat gairi helduko diegu, hasteko nola kartzelan sartu duten Xabier Sánchez Robles, Okeres nahi Loria Berigarren abizena, Jaurlaritzako kargudun ohia hau de Miguel auziagatik, badaukagu bideo bat eta helduko diogu gaiari. Tira ez, Xabier Sánchez bada de Miguel auziarekin lotutako lehenbiztiko pertsona ez, kartzelan sartu dutuena, Okeres nahi Loria dela pare bat egun, ingresatu zuen Zabaiako atzo espetxean, eta tira nora iristen duzu, izan ere egia da, portada askotan ez dugula ikusi gaia, justu hauteskunde kanpaina erdian ez, iritsi dela bakartzelaratze hau. Bai, eta justuki hori ez dugu argazkia ikusi, normalean espetzeratzen diren batzuen argazkiak ikusten ditugu eta beste batzuen ez, horretaz ez dugu ikusi. Egia da, Xabierrek kartzelara, Zabaian aurkeztu zala, bere konfidantzazko abokatuarekin ziurazki eta ingreso voluntarioa deitzen den hori egin ez, alegia zuzententzia dakasunetik eta espetzera sartzeko ebazpena duzunetik espetzera sartzerako momenturako hortze egun batzuk dituzu eta zuk aurkeztu zaitezke edo zein espetzen edo komisaldegian, eta berak aurkeztu da Zabaian. Bai esan beharra dago eta oso importante ulertzeko pixkate tratamendu guztia, honek, Xabierrek dela auziperatuen bakarra estrategia gartzela ez ekiditzeko estrategia eraman duena, ez? Besteak saiatu dira indultoa eskatzen edo osasun neurriei erreferentziatzen, eta honek printzipioz hasieratik hartu zuen bere gain, sententziaren zigorra, eta orduan bere mutu propion aurkeztu da Zabaian, hasiera batean, zurrunbiloa gontzan, bera aurkeztu zenean ere Miguelek hortxe zegoen edo ez, baina printzipioz bakarrikan daukagu bakar bat, besteak sartu beharko dira. Orduan ikusiko dugun noiz den, hemen klabea da tempusak, esan dezun bezala, kanpainan gaude, orduan ez dakit ikusiko dugun, seguramente argazkia ez dugu ikusiko, baina ez dakit edukiko dugun notizia, Miguelek eta Telleriak kartzelan sartzen diren edo ez. Ez baina urte pilo bat ez, pasa dira auziak berak eztanda edo egin zuenetik, ez, esan izan da nola, baden behintzat argia ikusi duen, ustelkire kasurik eta handiena Euskal Herrian, nola iristen dizuzu, Carmena? Bai, Zurinek ondo esan du, ez dugula ikusi kartzelan sartzen zen momentuko argazkia eta hori zentzu komunikatiboan oso indartsua izaten da, zalantzarik gabe, ez da, are gehiago, kasu hauetan gertatzen den moduan, EAJ alderdiko eta Jaurlaritzako goikarguak direnean edo izan direnean, ez da. Hau berau, esen edonor, kultura saileko gazteria eta ekintza komunikaziorako zuzendaria zen. Hori gogoratu behar da, eta gainera EAJ-ko buruzagi, ez da. Orduan, ez da momentu hori ikusi, eta horrek eramaten gaitu, nik uste reflexio bat egitera, hauteskunde kanpaina bereziki sensible handiko momentua da. Eta gauza jakina da hauteskundeak galdu edo irabazi egin daitezkela komunikabideetan. Orduan, klaro, ikus dezagun kanpaina honetan zer gertatzen ari den irudiekin eta izkutatu nahi diren gauzekin eta nabarmendu nahi diren bestekin. Nik uste dut hori ikusgarria dela.
Hau ez dute ataratzen, telebista publikoan, ETV2 aurkeztu egiten da albistegi bat, aipatuz Gartzelera joango dena, eta De Miguel kasua, baina aipatu gabe guzti hauek EAJ alderdiko buruzagia zirela. Ordan, ez da aipatzen EAJ, eta aldiz, data beretan egundoko erasoaldia egiten zaio EH Bilduri, nondik eta lege barruan, beti ere legearen barruan, dara guztia beteaz, hor etako kide bezala zigortuak oso aspaldian batzuk, urte asko direla batzuk, aurkezten direlako zerrendatan, ezta? Bueno, aipatu horietako batzuk zinegotziak izan dira. Pasan legealditan, ezer inolako arazori sortu gabe, eta batzuk ari gara hitz egiten, Lemoiz kasuagatik, epaituak eta zigortuak izan zirenak, adibidez, ezta? Orduan, nik uste dut hemen badagola arazoa handi bat. Kasua eta kasuari ematen zaion tratamentoa non eta gainera komunikabide publiko batzutan. Hemen 11 behintzat, hitz egin daiteke argi eta garbi, eta esan daiteke, kasu hau ustelkeria kasu oso handia dela, behar bada azken aldian egon dena handiena, eta gainera, zuzenean jotzen duela EAJ-aren buruzagitza eta Jaurlaritza. Ordan, honek krisi politiko handi bat provokatu beharko luke eta ondorio elektoral garbiak izan beharko lituzke, izkutatzen baduzu, saiatzen zara hori gerta ez dadin, hori da kasua. Ordan, dimensio hori eman behar zaio komunikabidetan. Gainera aipatu duzu iragarrita zegoen kanpaina ziki horretan murgilduak garela dagoeneko, eta ikusi dugu bakoitzak zeren erabilpena egiten duen, zerena ez da inola bizi izan dituzuen justu Karmelo mahai gainean jartzen zuen, COVID-ek hasi, Urkulluk heldu eta gai horri. Egia da, normalean aurre kanpainak, nire beti zaten ere, aurre kanpainak erabiltzen direla marko diskurtziboak esartzeko, eta ze gaien inguruan hitz egingo den erabakitzeko, eta oso saguratzua da, eta izatea marko ideologiko hori edo marko diskurtzo hori gaientzen duen, izan duen gaia ikusita, dakagula korrupzioa, dakagula osakidetzaren egoera bide batez gaur greba dagoen eta dakagula 11.000 gai, baina gari irentzen da etarena. Hori erakusten digu ze punturarki zikintasun bat dagoela. Aktualidadeaz ez dagoelako, korrupzioa, seguramente bezatzuk esango digute, ezke korrupzioa bebai zikintzea da, baina ezke hemen daukagu sententzia bat esaten duna kartxelara sartu behar direla, beraz, eguneko gaia da, bestea da eguneko gaia bihurtu den pasadoko gai bat, eta hori da zikintzen duena, baina ni beste aipu bat ipintze aldera, Karmelok esaten zuen, kanpainako oso momentu sensibleak dira, eta gure alboan gertatzen diren gauzak askotan kanpaina bera kondizionatzen dute, eta begiratzen du ez puntura arte gaia kondizionatzen dute, ni harrituta nago, baina badaukagu oso gertakari klabe bat kanpaina bera kondizionatu beharko zuena eta kondizionatu ez duena, eta hori da Orion Egoren indarkeria matxistaren kasua, oain dala, 24 orduzte dut edo 48, datzen, Orion erailketa, nik uste Euskal Herrian bizi izan dugun erailketarik gogorrenetariko bat bizi izan genuen, eta horren informazioa jaso genuen Urkulluren bitartez EAJ-ko mitin elektoral batean. Hori grabedade handiko gaia da, Zergatik, zeren horrelako informazioa solemnidadea merezi du, kanal ofiziala merezi du, baina ere gehiago, horita gero, alderdi guztik kanpainarekin aurrera segitzen dute. EH Bilduk bai iragarri du Gipuzkoako kanpaina bertan bera utziko dula, baina besteak zer, minutu bateko zunea. Baina, demagun kanpaina ezin dala eten. Baina, guazen kanpaina orduan monopolizatzera eta indarkeria matxista zitzikia, zen gertatu denarekin, guazen hitz egitea, ez dakit, zenolako babes etxeak ditugun emakumentzako, zenolako politika ditugu, eta ez da kondizionatzen. Baina, bestaldetik, ABC-ek portada bat ateatzen du, eta kanpaina osoa arabiratzen du, eta hortaz hitz egin da, Beraz, berriz ere ikusten dugu, lehen mailako gaiak eta bigarren
mailako gaiak, eta hori irakusten digu, benetan, kanpaina elektorala zikindu egin dela, ez? Herritarrak ari dira eskatzen, hori ez, proposamen konkretuak egiteko, gai ezberdinak lantzeko, ez, horixe dela entzun gura dena, dobentzat bozka ematerako orduan, ez, baina zein proposamen nahiago duzun ala ez, erabaki alizateko, baina proposamenez, edukiez, alako gertakarien erantzunez, ez du berririk. Horrela da, eta hain da baldintzatua eta kondizionatua hauteskunde kanpaina testuinguru honetan, ze batek Zorinek ondo apuntatu duen bezala kondizionatzea ikaragarria da, eta batzutan isiltasun hori ez da gertatzen da, edo manipulazio hori. Osea, bat hori Urkullu eta berak ematen du albistea, ondo esan duzu bezala mitin batean. Baina gainera jokabide hori errepikatzen ari da, bera. Bide batez ematen barkatu. Bai. Eta bide batez ematen duen informazioa zikieraz da zuzena. Porque hurrengo gunean erkorekak atera behar du, eta esan behar du, esan leherketa bat, baizik eta tirokada bat. Orduan, zikiera ez du informazioa ondo ematen. Barkatu, Carmelo. Baina hola, apunte hona da. Eta gainera errepikatu egiten du. Hor ze gertatzen ari da, fenomeno bat oso adierazgarria. Urkullu lehendakaria da. Teoria lehendakari bat kargu instituzionala da eta herritar guztiak ordezkatu edo zerbitzatu behar ditu. Ezin du hori EAJaren mitin batera eramanda erabili. Hori eta hurrengo gunean zer Tolosan ospital bat inauguratuko dela albiste ematen du lehendakariak EAJaren mitin batean. Baina hori ezin da egin, esan nahi dut hori, benetan. Zein da ondorioa? Herritarrek noraino egin dezakete hautaketa libre bat, halako manipulazio maila dagoenean, ez da? Eta paradigmatikoa izan da zuk aipatu duzuna. Esan du Zurinek, abezak ataratzen du, eta gero, barreiatzen da, zergatik interes badagolako hori barreiatzen. Interes politiko sektario badago, ikaragarria, bildu likidatzeko, alba da, ez da? Eta amenazu bezala hartzen da, autu elektoral bat, hori Euskal Herriko hautagai eta botua eman behar dugun guztiok kaltetu egiten gaitu dudari gabe. Baina hemen kuriosoa da, zertan oinarritzen da, ze legitimazio dauka abezen hasi, COVID-en jarraitu, Voxek indartu, PPek auspotu, eta azkenean PNVek ere segitzen duen manipulazio hori, ez da? Bilduren zerrendako ez dakit zenbat, etan izandakoak edo lagundutakoak eta horregatik zigortuak izan zirela garai batean. Ze oinarri dauka? Esaten dute gainera, Gorena berak esaten du ez dago arazorik, dana legezkoa da. Ordan zein da legitimazioa? Ateratzen du nok eta Urkullu dio, ez etikoa. Nola etikoa? Etika demokratiko bat oinarritzen da bi elementutan, justizia eta berdintasuna. Justu hemen hausten diren, ze berdintasun dago, De Miguel kasuan edota beste honetan ematen den kasuarekin. Zer esango diote Urkulluk eta hauek adibidez Mikel Zabalzaren familiari? Zer esango diote? Besteek kumplitu dute zigor guztia, gartzelan egon dira, baldintza guztia legala dituzte, eta Mikel Zabalzaren hiltzaileen artean dagoen tenente general hori zer. Esan edo ze, orduan ez dago inolako oinarririk, etika faltsua da hori, ez dago legitimaziorik kanpaina zikin hori egiteko, ez da. Beste kontua da hor pendiente gelditzen dena, ondo egiten dute zazpi horiek erretiratuz edo pausu bat atzera emanez? Nik uste dut ez, hori nire iritzi personala da, ez dute ondo egin zeren manipulazio ikaragarri horri bidea eman diote, COVID-eri neurri batean arrazoi ematen diote, eta Voxi, eta nik uste horrek aurrikari oso arriskutsu badakarrela, uste dut, baina tira horia iritzioa da. Ia da horraian PSOE bera ere zartzen den, eskema horretan, Madrilen zer onura ekarri diezaiokeen, kontu guztionek edo ez, PSN ere bada, Nafarroan, Euskal Herria Bildurekin ez faktoren bat egin behar izatekotan ez nola eragin aldion, honek ere, agian hortik ere badator erabakia. Bai, eta egia da, asko esan dala, Espainiako eztabaida bat dela hau eta Espainiari bideratutako estrategia elektoral batekin egin dela, nik uste dut horrela jaio dela, baina ez dela bakarrikan Espainiara begirako estrategia bat, eta niri asko larritzen nauzen.
obviamente, eta bihar EITB-ko fokusa ateako da, baina azken inkestak esaten dute EH Bilduk badituela aukera batzuk, benetazko aukerak adibidez Gasteizko udalean, Gipuzkoako Foru Aldundian, inkluso Iruñako udalean, eta hori beldurtzen du, bai EAJ-ari eta PSN-eri, Orduan, bai, nik uste oso ondo oso ondo neurtu duten estrategia dela, ez dela kasualidadea. Gau, hemen, netzako eztabaida da beste bat, eta da, ze dena balio du kanpaina batean? Edo zein gauza balio du benetan zure marko elektorala lortzeko, eta hemen dago benetako muina. Balio? Bai. Zenolako ondorioak ekarri dezaken, zenolako zauriak ireki ditzaken justu polemika simplista hau, nire ustez asko. Eta hori ez du ezan naiz, badau jendea, ezan duna, ez dugu iraganez hitz egin behar, nik usteet baietz. Lasaitasunez, guazen hitzikia, udaletan memoria politikak egiten dira, guazen alderdi bakotzak esatera, euren programetan zeintzuk dira, bakearen inguruko planteatzen dituzten neurriak, eta horren inguruan guazen eztabaidatzen, hemen ez da esaten ari ez dugun iketaren inguruan hitz egin behar, ez da esaten Euskal Gatazkaz hitz egiten ez dugun hitz egin beharrik, ez da bakeaz hitz egin ez dugun beharrik, baizik eta ABC gogora ezagun, eske ABC ez da edozein egunkaria, egunkari ultraeskuina bada, esaten ari garena da horrek izatea Euskal Herriko kanpainak markatzen duen markoa hori ez dela demokratikoa. Bestea bai, guazen eztabaidatzea eta itxasatea behar badegu, guazen ateatzea, baina izan dezan politika publikoen inguruko eztabaidak uketzeko. Eta hori zilegia da, eta hortan konfrontazio ideologikoa ez da bakarrikan desiragarria, baizik eta egon behar dela. Bai, ez da, nire tarteka aipatu zue biek, gero inork ez dituela eskuak burura eramaten udal eta foru hauteskunde batzuetan ez, Inigo Urkullu kanpaina egiten ikusteaz, ez da, eta, karo, agian jakingo dute ez, urrengo Jaurlaritzako hauteskundetan ez dela izango, ez, lehendakari gai, eta ez dakigu, baina tira, ez, horre kabalak egiten hasia ere bada jendea, ez, izan ere, balako, ez, papel horretan jartzea lehendakariak badu. Bai, eta ez bakarrik lehendakaria, Sánchezek gauza bera egiten du. Sánchez etorri izan Gasteizea, eta Gasteizen iragarri batzuk jarri zituen, zinemen neurri berria, orduan, egia da, eske bat Espainiako presidentea da, eta bestea lehendakariak eta figura instituzionalak dira. Orduan, edo Ayuso adibidez Bilbon, eta figura horiek egia da ez dela edo zein furazten. Jendearen txako, lehendakaria da, orduan, lehendakaria berdin, EAJ, orduan EAJ boskatu behar dut. Zun oso pentsatuta dago, adibidez, Basauriko mitin horretan, zeinetan Orioko kontua iragarritzenean, Erkoreka ere zegoen, berez Erkoreka da segurtasun sailburua, bera komunikatu behar zuen horrelako iragarki bat, baina erabaki izango zela Urkulluk, eta ez bakarrik iragarriko zuna, baizik eta esango zuna, oain minutu bateko isilunea egin dugu. Orduan, zer gertatzen zan? Beste alderdia zekaten mitinetan ezin izan zan minutu bateko isilunea egin, zegatik informazio hori ez zekatelako. Orduan, zein da argazkia? EAJak da benetan berdintasuna lantzen duna, zen minutu bateko isilunea egin du. Baina, karo, eske goeratzen berdina, zen EH Bilduk ezekin, Elkarrekin Podemos ezekin, Alderdi Popularra ezekin, eta PSek ezekin, orduan, kao. Hori da, ez gaztelaniaz esaten da, juego sucio. Hori da egin zutena, ez? Bai, nik uste ematen duela honek gai honek apurua gehiago sakontzeko ere, ez da? Eta, lehen esan dut, noraino dago askatasuna hemen herritarrek, erabaki librea alde esaten. Ez dago neurri handi batean zergatik, muga jartzen direlako. Gainera, hainbeste alderdi elkartzen dira eta eraso hori egiten diote EH Bilduri. Zer gertatzen da orduan? Pentsamenduari berari eta aukerei ere muga jarri nahi diete eta jartzen diete, ez da? Nik adibide bat emango dut, ez da? Hemen erabili dute kasu honetan, ez da? ABC-asi, COVID eta guzti hori zerrenden kontra, hor etakoak izandakoak zeudelako eta egundoko erasoa, da inkluso aipatu dute legezkanpo ustea, EH Bildu, aipatu dute aukera bezala, ez da? Ez egoen aukera legalik. Gero etika erabili dute, ikusi dugun legez modu faltzuan, ze etikaren printzipioa izan behar da berdintasuna hemen apurtzen dira.
Baina badago beste adibide bat adierazgarria. Claro, goazen Irlandara. Irlandan prozesu bat egon zen, negoziazio bat, akordio batzuk egon ziren, hemen ere jarrai ziteken bidea, eta halako batean, Martin McGuinness, gogoratzen duzue, duela urte batzuk hil zen, tamalez, gaizorik, baina Martin McGuinness hor zegoen parte hartzen, eta 2002an publikoki aitortu zuen bera Irakoa izan zela, eta Irako zuzendaritzakoa izan zela. Hori publikoa aitortu zuen, berak, eta implikatu egiten zuten hainbat ekintza oso larriak, Irak egindakoak, bueno, Armada Britaniarrak ez zuen gutxiago egin, gogoratu Derriko triskantza hura eta bar, ezta? Baina horren ondoren, Martin McGuinness aurkeztu zen hauteskundetara, eta Ipar Irlandako lehendakari orde izan zen. Berak dimititu zuen alde, lehendakari orde izan zen. Claro, hemen zein da planteatzen den muga? Eta noizbait edo etarekin lotura noizbait izan duenak ezin du ez da aurkeztu ere egin zergatik. Zergatik. Hor muga batzuk jartzen dira, da inkluso ilegalizatu eta legez kanpo usteko arriskua dago, ez da zergatik. Segertatzen da aldiz etaren kontra edo herritarren kontra gerrazekina estatua berak egin duenean. Eta horren bultzatzaile nagusia presidenteak izan dira eta ministroak izan dira. Ordan, ze etika aplika daiteke eta aipatu daiteke halako testuinguru batean. Testuingurua bera baldintzatu egiten dute. Eta ordan, noski, aukera libreak ezin du. Azkenean, arazoa larria da, planteatu beharko dugu hemen hauteskunde librerik egiteko aukerarik benetan dagoen. Hori da galdera, ez da? Bai ez, eta hor da ere fokua ez, asko eta askok abstentzion eta hitz egiten dutela ez, jendea gero eta gutxiago konfiatzen duela ez, sistema eta, bueno, ez dakite, askok zirkutzat bai jotzen duten horretan, eta aipatu dugu ez, badela berez garaia, proposamen ezberdinez hitz egiteko, eta zunik ere lehen jarri du mai gainean ez nola gaur bertan osaki dezako beharginak greban dauden, gaur eta bihar ez, eta entzun dugu justu bai atarian, eta gaur ere irratian gotzone sardu osasun sailburua esaten ez, espero duela eragin gutxiko izatea, noski gero zerbitzu minimoak ez, ezartzen direnak ikusita kasi, karo, eragina izan, beste munduko ezin daiteke izan, gero ere ez esan izan du aste honez, diru gehiago inberti dutela osasun gintzan, horren ez dutela ulertzen zergaitik grebara. Bai, nik uzete gotxonek sagartuik, sailburua denean badauka eskubidea grebaren kontra egoteko, eta logikua, baina gogoratu behar diegu greba eskubide bat dala, eta sindikatuak dakaden eskubide bat, orduan. Nahi prepotente iruditzen zait, ateratzen denean, eta esaten denean, oain ez da momentua, guztiz elektorala da, klaro, zuk esango diozu sindikatuei, noiz deitu behar duten greba da, hori autonomia sindikalaren kontra erasoa egiten du, nik ulertu dezaket faena bat egiten dizutela, ez? Kanpaina ardian horrelako greba bat egitea, baina eske hori da helburua. Eske grebak badaukate helburu bat, eta da eraginkorrak izatea, eta da greba horietan planteatzen diren kontu politikoak lortzea, alegia indar korrelazioa sindikantuaren alde egotea, orduan noiz jarriko duzu greba bat ez bada momentu elektoral batean, nire ustez, taktikoki oso inteligentia da, ez? Hori aparte, nire ustez ere, badaude motiborik horrelako greba bat egiteko, ez? Eta berriz ere gotzone sailburuak marko ideologiko oso perversoa sortzen du, ez? Errealidade bada, lehenengo arreta gaizki dago, dano juten geha lehenengo arretara, eta ikusten dugu nola medikuak eta erizainak lerrein da dare, nola eskatzen dezun zita bat biharko eta ematen dizute 5 eguneako, eta geho, badago, estrategia simple bat, eta privatizatzen ari da osakidetza. Alegia ez da bakarrikan, eta askotan esaten dut, eski pandemia batetik gatoz, eta orduan berreskuratu behar gara, zen gaizki kolapsatu inda sistema, eta orduan ez. Sistema kolapsatu da, eta bai egon daiteke, baina aldi berean estrategia espezifiko bat dago, baina lagutzi ambulantziako langilek greban zeundenez, ambulantziako zerbitzua privatizatu darako, abortuak privatizatuta daude, Euskal Herrian egiten diren 10 abortutik 9 klinika pribatutan egiten da,
sare publikotik ordaindua, hori privatizazioa da, orduan. Badaude motiborik horrelako greba batea ateatzeko, ez? Bai lan eskubideak eskatzeko, bai zerbitzuaren duintasuna exigitzeko, ez? Ez gainera horre beste gotzonek jarri izan du beti edo pandemian, edo langile faltan eta bar, orduan esaten zuen, ez? Batetik inbertsio gehiago egin badugu eta ez lan publikoen deialdi berri hau, ez? Irten dena, gero egiaz ez hor atzean baduela beste hainbeste, ez? Gotzonek azaltzen ez duen horretatik, beraz, motiboak. Bueno, motiboak eta ez da orain sortu den gatazka bat, ia urte bete daramate grebak egiten, Osakidetza barruan sektore diferenteetan, ia urte bete ez da. Eta konturatzen bagara, errebindikazioa beti errepikatu egiten dira. Batez ere lehen arreta, gero langileen eta medikuen egoera prekarioa, eta hori guztia, eta medio bitarteko eskazia, eta gero eta urriagoak, eta fondoan, Zurinek ondo esan duen bezala, privatizazioaren errealitate gordin eta amenazu oso handia, ez da. Ze medikuntza eta osasuna privatizatzea da azken finean, herritarrei egiten zaigun kalte ikaragarri handi bat. Claro, 6 sindikato daude greba deitzen. Hau da, sindikato orokorra dira, ELA, Komisiones de UGT, baina horrez gain beste 2 sindikato mediko eta osasun arlokoak, ez da 6 sindikato guztia praktikamente. Daude. Greba errepikatu egiten dute eta datozen egunetan ere laupa boste egun egingo dituzte. Hori ez da broma bat. Hori ezin da ventilatu esan ez, eske orain kaltetzen dituzte eta nahi dute propaganda antielektorala egin ez. Hemen fondoko arazo larri bat dago. Eta dago hemen, dago Nafarroan ikusiko dugunez laster, eta horri tratamiento egiturala, estrukturala eman behar zaio, da aldatu egin behar da, hauek aplikatu nahi duten politika neoliberal deitu hori osasungintzan nefastoa dalako. Benetan kaltegarria dalako. Bai, deitzu ez, Gotzonek esaten du, ez da momentua olako greba bat egiteko, hauteskundeak delako eta kutsut elektorala dakalako, baina aldi berean, oain dela 2 aste iragartzen du, ope bat egongo dala, bide batez, beste opearen emaitzak, azterketen emaitzak, euki gabe orduan. Bai, bada elektorala, noski, bada, eitzen dena oportunidade egoera batean iragarrita, baina berea bebai, Osa, biak, eta legitimoak die. Orduan, hemen dagoen benetako eztabaida Karmelok planteatzen duna, eta da nola dago Osakidetza eta noragoa zen. Eta noragoa zen hori da niri behintzat kezkatzen nagoena. Eta aipatu bezala Nafarroan ere ez, osasungintzaren krisialdi betan iritsi da politikarien promesak, justu gaur ez, Nafarroako hautagaien korteak baditugu, Euskal Herria Bildu eta Gero Bairenat, alderdi guztiek jasoute gomita, baina tira ez, hizkuntza edota asmoa medio, bi alderdi hauen partaidetza badugu, eta tira ez, horixe bera osasungintzagatik galdetu diegu, entzun dezagun. Nik uste dut, ikusten ari garela azken urteotan nola gure osasungintzako sistema ahultzen ari dela. Osasungintzan talka plan bat beharrezkoa da eta zentzu horretan neurri estrukturalak ere beharrezkoak izango direla uste dut. Euskal Herria Bilduk azken urteotan proposamen asko eta oso interesgarriago egin ditu eta lortu ditu osasungintza hobetzeko. Bai personal berria kontratatzeko, bai azpiegiturak hobetzeko eta landa eremuetan kalitatezko osasungintza bermatzeko. Inbertsioak dira beharrezkoak, baina ez bakarrik gure ustez baita ere, eta premiazkoa da besteak beste lehen arretaren organizazioa berritzea. Egun, Nafarroako osasun publikoan lehen arretaren organizazioa orain 40 urte erabakitako organizazioa da. Gure gizartearen beharrak ezberdinak dira, erabat gainera, eta zentzu horretan lehen arretaren organizazioa berriro ikusi behar dugu, eta hor gure proposamena, eta bada, Gero Bairen proposamena, orain 4 urte idatzitakoa, legealdi honetan proposatutakoa, eta horrela erabakitzen balin badu jendeak datorren 28an, datorren legealdian aurrera eramango duguna.
Azken urte honetan, ez, Nafarroa begira asko jarri gara osasungintzan, ez, greba oso potolaken dituzte, eta gainera bai, ez, hor medikoen sindikatua zegoen, txibite tarteka, ez, zeini entzun zein ez, eta hor, kristoneko arrabotsa sortu zela, nola iristen diezue adierazpen hauei? Bueno, nik uste, berez, konfliktoa berdina dela, ez, eta da bi ereduen aurrean gabiltzala, ez? Nafarroaren kasuan baita ez, eta da eredu privatizatzailea eta eredu publikoa. Egia da, entzuten ditugunean hautagaiak, momentu honetan dana dira etxpolitiak, eta danak nahi dute osasun, kasuntan osasun bidea indartzea, eta danak nahi dute osasunan harrera jartzea, baina gero realidadea da, Nafarroan gatozela greba potente batzuetaz, egun dela izugarrizko eztabaida publiko eta pribatuan kapazitatea dagoen lan egiteko, medikuek dakaten aukera bietan lan egiteko ala ez, orduan, bueno, hemen badago kao, nahi pena eman ditezen zutea beste alderdien proposamenak, ezen, egia da bai Bilduk eta bai gero bai, bueno, biok gutxi gora bera gauza beza esan digute, egia da etzailu jarri dela askoz gehiago marko estrukturalago batean, baina kao hemen dago UPN, nik uste dut batez ere hori asaltzen digula zein dan osasun eredua, ez gobernatzen duelako, baizik eta gobernatu egin duelako urtek eta PSNek ere zer gesan behar digu, erantzulea dalako momentu honetan Nafarroan dagoen egoeraz. Aipatzen zuten ez, nola 40 urteko sistema bat baden egun oraindik mai gainean dutena. Bai, bueno, prebio izan da, nik ere sentitzen dut, eta asko gainera, beste alderdien eta koalizioen proposamenak ezin entzutea, ez da? Gau, zergatik ezin ditugu entzun, ez dutelako euskaraz egiten edo ez duten nahi edo ez dakit egiten. Tamalgarria da, baina ez hori bakarrik. Begira, hemen dakart kasu bat, ez da? Hemen daukat adibidea eta esenplua. PSNek Nafarroan egiten duen publizitate bat, behintzat hau, hauteskundetarako, 8 hizkuntzatan egiten du. Bueno, 8 hizkuntza horietatik ez da euskara. Hau da, adierazgarria da. Hau da, PSN Nafarroan, ez da? Eta ez du hemen euskaraz hitz egiten, baina eske Nafarroan 8 hizkuntzatan zuzentzen da, bueno, hauteskundetan, eta 8 horietatik euskara falta da. Hau da, Nafarroako jatorrizko hizkuntza dena. Bueno, horrek nahiko txo esaten du. Ez da gero osasungintzaz, bueno, gauzak argi esateko, koalizio gobernu honek konpromiso bat hartu zuen programatikoa. Osasun lege berria egiteko Nafarroan ez du bete konpromiso hori, ez du bete. Orain esaten da, nahi dutela lotu urrengo legealdian konpromiso hori bete dadin. Bueno, 4 urtetan ez du bete, egia da, COVID-aren krisia egon dela tartean, baina ez da bete eta EH Bildu ikusi dut agian insistentzia handiz eskatzen, hau da, gobernuan ez dagoena, baina apoio kritikoa nolabait ematen diona, eskatzen hori egin dadin. Horren truke konpromiso bat hartu da, bai, Bilduke hola proposatuta, batzorde bat egiteko, batzorde parlamentario bat eginda, urrengo legealdian, legea egin dadin, ezinbestekoa da, osasun lege hori. Eta gero eginda moldaketa bat aurreko legean, aurreko foru legean, ez da? Da moldaketa hori sindikato nagusiek esan dute, ez dela nahikoa eta egin behar dela legea. Nik uste dut horrek beste berriro ere dakar hauteskunden inguruan beste hausnarketa bat. Konpromiso programatikoak hartzen direnean, da gainera ere gehiago Nafarroan gero gobernura eramaten direnean, bete egin behar dira. Bestela, gero kexatu egiten gara jendeak abstentziora jotzen duelako. Bueno, halako jarrirek indartzen dute abstentzioa hain zuzen ere. Konpromiso solemne sendo bat programan hartzen baduzuta, gobernura eraman bete ezazu, ez da? Edo behintzat esplikazio argi bat eman, nola eta noiz zergatik ez duzun bete eta noiz espero duzun betetzea. Ez dut egiten. Nik uste dut hori kezkagarria dela. Eta gogoratu behar da ez, Nafarroaren kasuan ez direla zoik udal hauteskundeak, baizik eta ere hauteskunde foralak direla. Eta, karo, justuki ez, kompetentziak, osasun kompetentziak
hortze daude, ez, egiaren osasunaren inguruan asko hitz egin deula, baina berez udalak dakaten kompetentziak osasuna kudeatzeko ez dira asko, batzuk badira, ez, baina gobernuak, ez, komunidadeko gobernuak daka ia kompetentzia guztik, orduan benetan hemen programa eta hauteskundeen marko komunikatibo eta ideologikoak osasunaren inguruan izan beharko ziren bai ala bai, zen kompetentziak daude, ezke momentuntan erabakiko da, ez Nafarroarako urrengo 4 urteko osasun eredua, benetakoa, ez? Orduan, uste dut justuki osasunaren gaia biziki importantea izango dela Nafarroan, izaten ari dela, ja. Agian legeren bat inventatu behar da programan esaten dena, ez? Gero legintzaldian bete dadin. Bai, bueno, hala ere, egia da gaur ez direla hemen egon, eta ez ditugu entzun euskeraz, baina jarraipena egin daiteke, alderdi bakoitzak osasun legearen inguruan, da sistemaren inguruan, zer esan duen, da zer ari den esaten orain hauteskunde kanpainan. Da nik uste nahiko jarrera argigarria direla, ez da. Izan ere Nafarroan de facto, zuk esan duzu, ez da, orain, klaro, lehendakaritza eta gobernua hautatuko dira, eta lotuta joango dira udal hauteskundekin. Da hor dago gai nagusi bat, ea ze gertatuko den nagusiki Iruñako udaletxean eta gobernuan, ez da. Hau da, gobernua berriro ere Txibiteren gobernu bat izan daiteke, horretarako seguruenik EH Bildu konpromisoren bat hartu beharko du, edo akordioren bat egin PSR-ekin, edota Iruñako udala EH Bildurentzat izan daiteke, baldin eta PSN-ek hori errasten badu, edo jarrera behintzat kontrakorik ez badu hartzen, ez da. Ordan, hor daukagu nik uste dilema elektoral importante bat, eta hori dago fondoan, eta behar bada hori gero aparte komenta dezakegu. Baina fondo horretan, bi aukera planteatzen dira orduan. Eskuinaren eta UPN eta PPren gobernu bata edo bestea egon hor lehendakaritzan eta besteak apoiatu, edota PSN eta beste alderdi batzuren koalizio gobernua, agian EH Bildu koalizioan sartuta edo kanpotik apoiatuta, azken aldian gertatu den bezala. Eta horrek Iruñan planteatzen du ere beste aukera. Dinamika horretan ze pentsatzen edo ze planteatzen ari dira beste osasunaren eremuan beste alderdiek. UPNek aprobetsatu du modu PPren estiloan, nolabait esan, aprobetsatu du COVID garaia egundoko kritikak egiteko txerto kanpainari buruz, txertoien erosketa eta maskarien erosketen inguruan, eta egundoko folioia montatu dio Nafarroako koalizio gobernuari, eta promesa batzuk egin ditu, ez da, 40.000 persona atarako dituela itxaron zerrendetatik, langileen artean esan du. Baina, klaro, UPN lehenago egon zen gobernuan, zer egin zuen, justu kontrako egin zuen. Murriztu egin zituen plazak, eta osasun sistema, Nafarroan osasun bide deitzen dena, ahuldu egin zuen ikaragarri, ez da. Eta pribatuaren alde orduan, ez da sinesgarria. PSN-ek, pasatu da porba gainetik orain kanpainan, ez du askorik itzegin nahi osasun arloaz konturatzen da, bera daukala erru nagusia espada lege berria egin, eta espada hori osatu, COVID-en aitzake ipintzen du, baina neurri batean aitzakia da, zela urtek ematen dute askotarako, ez da, esen horren beste luzatu COVID-en krisi larria. Eta nik EH Bildu lehen aipatu dut, eta egia da, entzun dugu Laura Aznal, da hori ikusten dut, nik uste erabaki handienarekin lege berri bat egiteko, hau da, sistema aldatzeko sakon, egituratik. Eta osasun sistema publikoa sendotu, eta hobetzeko Nafarroa osoan, eta hau esaten dudanean, eurek nabarmendu egiten dute asko, landa eremuetara osasun arreta eraman behar dela. Hori hemen ere daukagun arazo larria da, gero eta larriagoa. Ni badakitea bezalako herri txikitan segertatzen ari den, larria da. Eta uste dut hori zaindu behar dela. Eta Nafarroan hori planteatzen dute lege berria, eta gero edatu sistema publikoa Nafarroa osora. Ez da nik uste dut puntu importantea direla. Despoblazioarekin eta barrak ez Nafarroan hor baudela arazoak, tira ez, agian hemen arabara beira jartzen bagara ere ez, agertzen direla olakoak
askotan, ez, politikariei astu ere egiten zaiena, ez, interesagaitik edo ez bada, eta bai, aipatzen zenuen tarteka, ez, egia dela Nafarroan badela fokua, paktoen fokoan alabait esatearen, ez, aukera ezberdinak sortu daitezkelako, bai, hiriburuan, edo eta ez dakit, ez asko kistatzen dute, maiatzen 28 baino ez, 29 jarrita, hor dagoela bidea da. Bai, ni paktuan sartu baino lehen bakarrekan osasunaren aiputxu txikitze bat, zen egia da, hemen dagoen erronka edo dakan eukiko duten erronka da osasun lege berria Nafarroan publikora begira, baina gogoratu behar dugu privatizazioko prozesu baten baitan gaudela, eta Nafarroan privatizazioa osasunen ez da edozein lekutara bideratzen, baizik eta hor daukagu upuseko klinikak dakan hegemonia eta dakan presentzia, eta gogoratu behar dugu ez dela bakarrikan medikuntza pribatua, baizik eta dela medikuntza misoginoa, medikuntza LGTB fobikoa, eta horrei ere nik uste dut honen inguruan hitz egin behar dela, ez, oain arte leku askotan adibidez ezin izan da abortatu Iruñan, ez, eta horren inguruan ere hitz egin beharko genuke eta klinika horiei ere kupo bat jarri. Hau esan da, badakitzuk sartu dituzula paktuk eta egia da, ez, nik uste badaudela leku batzuk eta Nafarroa dela bereziki herrialde bat, hauteskundeak beraz ez direla oso importanteak izango, baizik eta aurrengo astetan, ez, eta ikusiko dugula seguramente, zenolako kromoen aldaketa egongo da. Ez bakarrikan Iruñako udalean hor herri txiki batzuetan ere ara jarri behar gea begiratzera, ez, Riberara jarri behar gea biztazo bat bota behar diogu, eta nik uste ere abstentzioa ezinbestekoa dela, egia da, azken boladan esan dute, abstentzioa baino hortze dagoela kopuru bat jendena boskatzeko prest dagoena, baina oaindikan bere boska zein izango dan erabaki ez duena, orduan nik uste dut aste honetan justo Iruñan kanpaina izango da ezinbestekoa. Bai, nik uste dut paktuen politika oso interesgarria dela, eta kanpainan zehar ere aurre pentsatu egin behar dela eta boto eman aurretik ere ondo pentsatu, ez da. Puntu kritiko asko daude Hego Euskal Herrian. Nafarroakoa dira batzuk nabarmen, ez da, aipatu ditugu. Baina Hego Euskal Herri osoan, begira, batzutan, itun horiek fosilizatu egiten direlako, eta egintzat ematen ditu jende guztiak aurretik, eta ez dira itun programatikoak, dira komenientziazko itunak. Adibide tipikoa da, EAJak eta PSOEk daukatena hainbat udaletan, Bilbokoan adibidez. Hor ez dago itun programatikorik, ez dago programa partekaturik, ez hor dago komenientzia, hau da, PSOEri komeni zaio, hainbat kargu berez botuek ematen ez dioten kargu, eskuratzea PNVek ematen badio, eta PNVeri komeni zaio, PSOEren aliantza gehiengo absolutua lortzen ez duen tokitan gobernuan mantentzeko. Da hori gerta daiteke hainbat lekutan. Bilbon noski, jakina. Baina ez da gauza importante bat ez dira edozein hauteskundeak, udal hauteskundeak dira, eta normalean badaude holan simbolikoak diren traiektoria batzuk edo tradizio batzuk, eta udal hauteskunde eta bira oso ohikoa da hauteskundeak irabazten duen partidoak gobernua eskuratzea, normalean zerrenda hori errespetatzen da. Igual beste instituzioetan egia dago ez dela horrela izan beti, Gasteizko udalean bere momentuan Maroto kentzeko 3. indarra gobernatu zula, baina adibidez Gasteizko udal batean oain zer ikusiko dugu, Rocío Biterok irabazten badu, Artolazabalek gobernatuko du? Ez dago niretzako egoera, bere momentun, eta oso importantia dago azaltza, bere momentun zergatik kendu zan Maroto, Marotok ekartzen zuen diskurtsoa arrazista zalako. Orduan demokraziaren izenpean alderdi guztik, oso ezberdinak ziren alderdi guzti horiek, bere ganatu zuten boterea. Benetan eraso baten aurrean geundelako, ez? Oain, ikustet bai atzabilduk eta bai, EAJ, proiektu demokratiko batzuk jartzen ari direla, maigainean Gasteizko irirakoa, Gasteizko adibidea jartzen ari naiz, baina bestelako ere egon daitezke, eta orduan zer gerta daiteke. Rocío Biterok irabazi, baina Artolazabal gobernatu. Ondo dago hau, ez demokratikoa bada, hori deitzen da demokrazia parlamentarioa edo ordezkatzeko demokrazia, baina
berriz ere eztabaida etikoa den edo ez denetiko. Bai, adibide gehiago, eta nik uste ilustratiboa direla eta pedagogikoa ere badela aipatzea. Bueno, Bilboko aipatu dut, hori da pakto fosil bat. Bilbo baditu premiak, hemen pobrezia edatzen ari de, jente gerota gehiago, claro, 350.000 persona bizi dira udalean, ez da broma bat, eta jente asko ari da marginalidade sozialean gelditzen eta premia ikaragarrikin. Bueno, paktu fosil bat egin dute PNV eta PSOE aurretik, eta ja aurretik esaten dute orain, esaten dute ja hori mantendu egingo dugu. Ordan ze aldaketa aukera planteatzen da hauteskundeetan benetan, ez da, hori larria da nik uste dut. Batetik, interesengatik egiten dutelako. Bigarren, goazen Gipuzkoara. Gipuzkoan, inkestek ere esate dute, praktikan empate tekniko badago, eta Gipuzkoako herrialdean, agian EH Bildu irabaz dezake, orduan diputazioa eskuz aldatzen da. Hor ateratzen dira berehala PSOEkoak izaten ez. Guk mantendu egingo dugu PNV-rekin daukagun pakto fosila berriro ere. Orduan segiten dute, hauteskundea gertatu aurretik eta hor suspense hori apurtzeko aurretik esate dute pakto hori egingo dutela. Ze oinarri programatiko dauka? Bat ere ez, baina dauka PSOE-ren komenientzia instituzio karguak gratis eskuratzeko, botuek ematen ez dietena berez, eta PNV-ren komenientzia mantentzeko. Ordan, klaro, hori demokratikoa da, ni zalantza handiak ipintzen ditut, hori bada demokrazia ustelduta neurri handi batean. Hori da, bueno, lehen esan dugu, Iruña ze gerta daiteken, espurrin deitzen zen, zinegotzi famatu dura, ez da? Agur, aziron, esaten alaiki UPN-eri alkatetza eman ziona, ez da? Pentsasazu, hori errepikatzen bada, hori demokrazia da, ez dakit. Nik Zurinek aipatu duen kasua Gasteizen oso bestelakoa da, ze benetan emergentzia demokratiko bat zen hori. Benetan, alako jarrera arrazistak eta xenofoboak hartzen dituen, alkate gai bat ezin duzu alkate egin, edo zer egin behar duzu hori kentzeko, beste kasua da, estremoa. Baina, klaro, aliantza fosil hauek ja aurretik nabarmentzen direnak hain zuzen ere aldaketa trabatzeko, da jentearen botu emateko ilusio hori zapusteko, nik uste demokraziaren kontra doazela, da hori salatu behar da. Eta bukatzaldera beste mai gainean bestelako gai jartzearen ez, justu atzoko egunean senatuan argi berdea eman zioten etxebizitza legeari, ez, horrere bada beste gai, ez, oso potolo bat mai gainatu beharrekoa, ez, herri, aldundi, eta tira. Horre, justu gainera, ez, legearen lehen biziko albista ikusi genituenean, justu esaterako, ez, Eusko Jaurlaritzan ikusi genuen, ez, nolako eztabaidak iritsi ziren, Nafarroan antzera, ez, eskumenak gora eta bera, ikus dezagun gainera, ez, justu gero bai badugu EJ-ren hautagaia era berean, eta EH Bilduk zer esaten duten etxebizitzaren inguruan. Gu oso pozik gaude Madrilen adostutako akordioarekin etxebizitzaren legearen inguruan. Hemen Nafarroan badaukagu gure etxebizitzaren lege propioa, oso aurreratua, oso garatua, eta orain ireki da aukera gure lege propioa hemen Nafarroan ausardiarekin garatzeko. Ja, iritsi da garaia eta orain aukera izango dugu alokairuen prezioak mugatzeko, etxe gabeziaren kontra neurri ausartak hartzeko, eta orain eskatzen diogu gobernuari eta udal guztiei ausardia hori dena garatzeko hemen Nafarroan. Dagoeneko Nafarroan eta geroa baik bultzatutako neurri berrien artean programa berezi bat daukagu, Emantzipa programa, eta 5 urte geroago esan dezakegu momentu honetan jende gaztearentzat programa horrek laguntzen duela, eta gure ustez gainera paradigma aldaketa bat izan behar duena, laguntzen duela alokairuak, etxe bizitza alokatzen. Ez daukagu zergaitik erosi behar, alokatzen, hortik aurrera ikusiko dugu beste neurri batzuk, baina esan bezala dagoeneko Nafarroan badaukagu alako programa berezia.
Guk badaukagu oso arazo larria etxe bizitzaren inguruan, gazteak ezin dira etxetik atera, eta esan bezala orain, eta Madrilen adostutako legearekin irekitzen da bide bat alokairuen merkatuan interbenitzeko. Beraz, gure lege propioarekin, hemen Nafarroan eta ausardia eta ambizio osoz, gauza asko eta neurri asko hartu ditzakegu. Lehen esan dudan bezala hor daukagun neurri berezia eta Nafarroan dagoeneko 5-6 urtez dara maila ezarrita emantzipa programa. Despopulazioaren kontraritzea Euskal Herria Bildurentzat izango da erronka handi bat datorre legegintzaldirako, eta nik uste dut politika zentrista hori ahaztu behar ditugula, eta oso transversala den gaia landu behar dela, bai hezkuntzan, osasungintzan, behar oso handiak daudelako landa eremuetan eta Nafarroko herri guztietan, eta erantzuna eman behar diegu beharrei. Geroagairentzat da benetazko eta estrategikoki oso gai berezia, eta ez bakarrik Pirinioetan, baino bereziki Pirinioetan. Horrexegatik orain pasaden legealdian eta jarraitzen du momentu honetan martxan estrategi berezi bat Piribizi duena izena, eta esan bezala estrategi orokor bat da, ez bakarrik industriari begira baizik eta etxe bizitzari begira baita ere, hezkuntzari begira, eta oso beharrezkoa da Nafarroan halako ekintzak, eta Geroagairentzat esan bezala beti estrategikoa izan da horrexegatik Piribizi bezalako planak. Ikusi dugu azken 4 urteetan ez dela ezer egin herripagainako arazoei inguruan, eta bai, Euskal Herria Bilduk hasieratik proposatu genuen plan ekonomiko-finantziero bat egitea, eta beti bizi lagunekin herripagainako etorkizuna erabakitzeko. Hori da gure lehentasuna, eta horretarako lan egingo dugu, baina hasieratik bizilagunekin batera. Lehen irakurri dut galdera, gauza bat, 4 herri dira, ez dira 2. Iruña, 4 herri hiri. Iruña, Borlata, Uarte eta Eguesibar, 4 dira. Beraz. Hor, 4 udalen arteko erabakia izan behar du. Egia da, erabaki bat hartu behar dutela, 4 arteko erantzunkizunari aurrera edo erantzunak emateko, baino hau udal politika izan behar du. Nafarroko gobernuak lagundu beharko du, baino erabakia udalena izan behar du. Eta hainbat kontu ezberdin, baina tira ez ikusiko duguna, hauteskunde hauek eta gero izango da ez nola aterrizatzen duen Hego Euskal Herrian Espainiako azken lege honek. Ikusiko dugu 2 gauza bat, nola aterrizatzen den lege hori, gogora ezagun lege horretan EH Bilduk alde gintzula, baina EJ kontra, eta hori ere erakusten digu puntura arte nor nahi du lege hori aplikatu eta norkez, eta nik uste ematen digula ere argazki bat, eta gero egia da udalak ere badituztela kompetentzia batzuk etxe bizitza materian, eta batez ere turismoarekin zerikusia dakan kompetentziak, eta turismoa batez ere adibidez Donostin edo Bilbon errealitate erreal bat da, ez jende asko iritik juten ari da justuki etxe bizitza turistikoa horiek okupatzen ari direlako gure hiri eta herrik, eta guzti hori regulatu daiteke udal ordenantzen bitartez. Beraz ez dugu behar bakarrikan Espainiako lege hori, baizik eta ere baditugu hemen lanabes espezifiko batzuk horren inguruan kudeatzeko, ez? Eta gutxiari nahi zentzuten kanpainan honen arira proposamenak, ez? Eta benetan uste dut etxebizitzaren karestia horri aurre egiteko turismoari mugak ere ipini behar zaizkiela etxebizitzara begira. Bai, nik uste dut, Nafarroan hau nabarmena da, baina Hego Euskal Herri osoan arazo nagusienetariko batzuk dira osasungintza arloa, osasun publikoa,
etxe bizitza, eta nik uste euskara bera, ez da, Nafarroan larriagotua da, ez dugu espezifikoki tratatu, baina badago hainbat erakunde ofizial gainera, Euskararen Nafar Kontseilua, gobernuaren erakunde konsultiboa da, eta, bueno, da gero Euskalgintzarako Kontseilua Hego Euskal Herri osoan, ez da, ja, modu formalean eta oso solemnean eskatu diote Nafar gobernuari eta instituzioei Euskara ofizial egiteko Nafarroa garai osoan. Ze apartheid badago, ikaragarria, ikusi dugu lehen PSOE praktika daraman, ez da? Eta hori apartheid horren adierazpen ekstremoa gainera egindako hauteskunde garaian, nik uste horrek ez daukala izenik, baina eskari ofiziala daude hori egiteko eta ez dut egiten. Bueno, etxe bizitzaren eremuan biztan da, nik uste dut, euskararekin batera, EH Bildu eta Nafarroa bai direla horre esango nuke programa koherente bat bintzat, etxe bizitza publikorako agertzen dutenak. Nik Gipuzkoan ikusi dut, Donostiaren kasuan, da Bilboren kasuan, Zurinek ondo aipatu du, egoera estremoki larria da, zergatik. Gazte jentea desalojatu egiten ari dira hiriburu hauetatik, handienak, populatzuenak, eta desalojatzen, gazte batek ez badu oinordetzaz, bere gurasoen gatik edo, oinordetzaz lortzen pisu bat, ez daukaz ere inik. Ezin du bizi Donostian da. Eta entzunion lehengunean, Izagirreri, ez da, Donostiko udalerako hautagaia den EH Bilduko hautagaiari, Izagirreri entzunion, oso interesgarria proposamena, baina ze gertatu da, gero etorri da, EH Bilduren zerrenden eztabaida eta dana ondoratu egin du, eta izkutatu eta trabatu egin du. Horrela daukagu hauteskunde kanpaina, baina benetan gai hau printzipala da. Eta legea parkatu honekin amaitu egiteko. Legeak Madrilekoak aukera batzuk ematen ditu, PNV modu hipokritan ari da diskutitzen hori, zeren berak legebiltzarrean lege propioa egiteko kontra botatu zuen. Orduan, orain ari da esaten Madrid sartzen dela, berak kontra egin zuen, ez da? Eta hori diskutatu egiten du. Baina, bueno, nik esan nahi dut, gai hauek ondo tratatzeko eta sakontzeko behar ditugu baldintza batzuk eta eraso gutxiago komunikabide batzutatik eta modu alderdi batzuetatik hauteskunde kanpainari ze benetako erasoak gertatzen ari dira. Ia gelditzen zaigun astea, Utzi dugu solasaldia, baina hori geratzen da denbora ere, ez ikusiko dugu zer datorren, helduko diogu berriz ere, eta eskerrik asko, ni gaur gurekin izatearren jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. A ber, txabaleria, Bruce Lee oso tipo karismatikoa zan, oso maitatua, eta oso famatu egin zan bere esaldia, be water, my friend. Baina, hombre, aukeran, be music, my friend. Bideo grabatu deusku Europa 35 mm-ek, Sergio Mayeroal dago trompetarekin, animali baten moduen, eta ni gitarra eta hotzean. Bideoa dago zuzenean grabatua. Disfrutatu. Be music, my friend.